Beti Gazte lesakarrak izan dira nagusi pasaden urtarriaren 20an Gernika Lumoko Santanape pilotalekuan jokatu zen 600 kiloko gomagaineko sokatira finala hundian, Euskadiko finalean. Bertan 6 talde izan ziren nor baino nor eta honela geratu zen sailkapena. Beti Gazte, Ñapurrak, Zuraidea, Berriozar, Ibarra eta Amaiur. Honela, munduko txapelketarako txartela lortu dute Lesakako Beti Gaztekoek. Zorionak ba! Bueno, ni Beñat Ordoki naiz, Lesakarra eta Beti Gazte sokatia daldikan heldu naiz. Ni ere Lesakarra, Ander Michelena eta Beti Gaztetik ere. Bueno, talde nahiko potentia sartu dut, egilarran ongi joan da, kostatu da, final guztiak bezala eta tirada gogorrak egon dire, baina bueno, txukun tiratu dut, azkenin konten irauzita. Bai, aste guztiko sakrifizioa ekipo potente hau sartzeko balio izan du. Bai, entrenamendu atletikan eta gero ekipo hau sartzik suposatzen du lana pisua galtzen alde hortatikan eta hori denak ikusi da merezi izan dudula.